Ferrautzetik zaila da, ez, zozer ateratzea. Niretzat garrantzitsuena da ikastea, ez, zer, behintzat zer gertatu den, nola izan diren azken urte hauek, zer suposatu duen Kalifa herriak, eta horrelako gauza bat berriro zerripikatzea, ez, hori da hortik atera dezakegun gauza bakarra. Errautzak dira alde batetik fisikoak, ez, hiriak txikituta daudelako, baina baita sozialki gizarteak Iraken eta Sirian guztiz apurtuta gelditu direlako, ez? Eta oso zaila izango da, ez? Etnien eta sekten arteko harremana berreskuratzea. Fisikoki bai, badago aukera berreraikitzeko, baina argi dago gerra momentuan edo gerra egiteko diru gehiago inbertitu zutela Mendebaldeko gobernuek, ikaragarrizko dirutza, esango nuke, Raqqa, Mosul, horrelako tokiak bombardatzeko diru asko inbertitu da, bombardatzen, txikitzen, baina orain, berreraikitzen, oraindik ez dute xemik horik ipini mai gainean, eta hori ez baldin badugu lortzen oreka bat, horrek esan nahi du bakarrik alde militarra, ez, bultzatzen dugula, ez, berreraikitzeko alde hori. Eta ezinbestekoa da, ez? Gerra honetan, bi alde horiek mintzat oreka bat mantentzea ezinbestekoa da. Eta zoritxarrez, 2001 urtetik, Afganistango inbasioa estatu batuek martxan jarri zutenetik, behin eta berriro akatz bera, ez? Errepikatu da, ez? Alde militar hortan asko inbertitu da, baina berreraikuntzako alde horretan oso gutxi. Irudia garbi ikusi nuen, hau da Der Hafer, da herri txiki bat Alepo iparraldean, eta are aldu nintzenean justo ba Errusiako hegazkin gerra hegazkin batek bombardatu zuen Daesheko komisaldegia hau, ez? Eta hemen bombardaketa bat ikusten baldin badugu jendearen erreakzioa zen izango zen hemen, ez? Ba seitun aldein urrundu, baina hemen ez, hauek ohituta zeuden eta aurrak irten ziren jolastera. Orduan, irten ziren jolastera eta lehenengo gauza izan zen, balako harri puska horiek hartu, altzatu eta etorri zitzaidan burura hori, ez? Harri jasotzaien irudi hori, ez? Eta pentsan nuen, jo, ba, ze ona, ez? Ze reakzio baikorra eta horregatik, ez? Zeitxun atera nuen telefonoa eta egin irudia oso simbolikoa delako, ez? Ari dira, altzatzen errautz horiek, ez? Edo ondakin horiek, ez? Jolasteko eta gero zer egingo duten harri hauekin, ez? Baina behintzat, asaltzen da, Daeshek utzitako komisaldegia txikituta eta bertako jendea harriak altxatzen eta jolasten, ez? Eta ez dakit, horrelako gai ilun eta triste batean azal baikor bat jartzea garrantzitsua da, ez? Bai, ez? Eta hori da ezjakintasuna. Ezjakintasunak ematen dizun edo... Ezjakintasunaren eragina da, baina bai, oso puntu homogeneoa daukegu eta topiko asko, ez? Baina hori normala da, ez? Toki bat ez duzunean ezagutzen, topikoak zabaltzen dira, eta bereziki gaur egun beti erantzun errezak behar ditugu eta azkarrak. Nahi dugu jakin zein dira onak, zein dira txarrak. Zein daude gurekin, zein daude gure kontra, zer gertatuko da, hauek etorriko dira honea, ez dira etorriko, nik zer dakit. Baina gauzak ez dira txuriak edo beltzak, eta bereziki toki hauetan. Oso, ulertzeko toki zaila da, ez? Baina kanpotik ikusita, arrazoia daukazu, ez? Homogeneizazio orokorra dago, orokortasun hori, baina arazo nagusian eretzen da ezjakintasuna. Gai hauek urruti daude alde batetik eta gero beste aldetik lehorrak dira eta zailak ulertzeko, ez? Niretzat ere zaila da. Orduan jakin behar duzu nolabait saiatu nere helburua beti izan da gaiak gerturatzea, ez? Eta horretarako egin dut normalean eguneroko lanean egiten ez dudana, ez? Lehengo pertsona erabili eta orainaldean idatzi. Eta oso zaila da, ez dakit jarri, hasi hori egiten egunero, oso zaila da. Ni nago ituta beti hirugarren pertsona eta iraganean, ez?
honek esan zuen, edo aipatu zuen, edo azpimarratu zuen, beti ez hori da erabiltzen ditugun formulak, ba, hau da guztiz kontrakoa, ez, liburu estiloarrekin apurtu dut, eta lehenengo pertsona erabili dut, nire elkarrizketatu behi ahotza emateko. Ez eklipsatzeko, ez dut uste Mikel Ayestaranek eklipsatzen duela historia, ez. Mikel Ayestaran sartzen da historian, bitartekari bezala, eta gertutasun puntu hori emateko, eta hortan, saiatzen, lantzen ari naiz estilo hori, ez? Eta pentsatzen dut, lehen beste liburutik liburu honetara horrako urrats bat eman dudala, eta ez dakit. Baina zaila da, oso zaila da. Lehenengo pertsona ondo erabiltzea oso zaila, kazetari batentzat, oso zaila.